Ni lehenengo enpresa pribatuan lanean hasi nintzen, oso gazte nintzen, nire zerbitzuko neska bakarra, eta garai hartan gauzak oso desberdinak zian. Adibidez, gurean, kafe bat zerbitzu baldin ba, zerbitzu behar baldin bazan bilera baten, arduradunek neuri eskatzen zian kafea zerbitzeko, eta esatea ezetz horrek, deserosotasuna sortzen zuen. Komentarioren batzuk ere desegokiak, itxuraren ingurukoak, horrelakoak ere egotezian, garai hartan, eta nik uste eta adibide gordinena igual da, amatasun baja baten ondoren, lanea itzuli, eta ordura arte eukitako ardurak edo beste bati pasa, noski gizonezko bati, eta gero proposatzea beste kategoria profesional bateko lan bat, zurearen azpiktik dagoena edo ba, ustez ama zeranez zailtasun gehiago egiko dezulako bidaiatzeko eta bar, hori enpresa pribatuan gero ukin nituen ere aliatuak, baina horrelako jarrerak ere egon bazauden. Eta gero politikan adibidez, hola oso lagurre adierazteko, ni 26 urtekin legebiltzarrera iritsi nintzen, oso gaztean nintzen, emakumezkoa, txikia, eta gizonezko ez inguratuta, eta horrek ere aurre iritzi pila bat sortzen zuen. Gehienetan ez zitzaigun hartzen legebiltzarkide gisa, baizik eta ba, legebiltzarkideen laguntzaile gisa edo garai hartan. Nire lehendabiziko lana Euskaldunon egunkarian izan zen, nire oso gaztean nintzen orduan, 20 urte neuzkan. Eta ustez ba nindoan gainera oso erredakzio gazte batera, ze deno ginean gazteak eta hortik abiatuta eta bueno kazetaritzara eta munduaren beste ikuspegi bat eta, ez? Baina nik uste defizit bat zala emakume izatea, neska izatea, neska gazte izatea hainbat gauzatarako, ez da, batez ere aintzat har zintzaten, ez? Osea, nire sensazioa hori zen askotan. Eta gainera askotan aintzat hartze hori geure buruaren aintzat hartzetik pasatzen zen, ez? Gu, osea, uste dut, beti inkorporatu garela orain arte. Gure buruarekiko defizit batekin, gutxiespen batekin, ez? Eta badaukate anekdota bat, 1983an, Martxelo Otamendik hartu zunean egunkariako zuzendaritza irikizun, azken horrian espazio bat kazetariok iritzi generoa landu genezan, ez? Eta orduan, egin zuen erronda bat erredakzioan. Ni gogoratzen naiz, etorri zitzaidala, eta baina gogoratzen naiz, nola esan zidan literalki. Idur, esan didate, urrezko luma bat daukazula, ez? Eta gustatuko litzaidake, ba hori ganbaratik deitzen zen, ez? Hori ganbarara ekartzea, ez? Eta nik esan, Martxelo, nik? Osa, nik ezin dut, ez? Nik ezin dut. Ni oso gaztea naiz, oraindik munduari buruz asko ikasi behar dut, ez? Zer esan abildu behar dut, nik ez daukat, ez? Ahotsik inori ezer esateko. Eta gero, hasi nintzen konturatzen, mutilu guztiek, danak bai ezko esaten zutela, ez? Nik uste dute gizone beste gizon bat topatzen dutenean parean, hain zuzen ere pareko bat aurkitzen dutela, eta orduan rekonozimentu batzuk automatikoki etortzen diala. Eta oraingoz orain emakume bat topatzen dutenean parean partikularra desberdina bitxia dan zerbaitekin egiten dutela topo, eta orduan rekonozimentu eta autentifikazio prozesuak luzeagoak izaten diala. Bueno, ni egunkarian hasi nintzen baita, ibilbidea, hasi nuen, eta bueno, orduako ja idurre bazion. Eta horri eskerrak, ikusten zan ja ordurako hainbat emakume zeudela gauzak aldatzeko gogoz, bueno, gauzak aldatzeko gogoz, baina inondik inoa ez orain bezala. Osea, topatu nuen ere, batez ere, ardura postuetan dena gizona, klub bat zen. Ez? Eta gainea oso jende segurua, oso, zatez, jo, ze jende hona daukagun, ez? Baina inoiz, etzen nun, hasiera behintzat ez nun pentsatzen da zergatik ez da horre emakumerik, ez? Hemen dauden emakume puskekin, ez? Eta gero astentzea pixkanaka kontuatzen, ba, azkenean, ardura postuetan zegoen jendeak zeukala bere burua saltzeko gaitasuna. Ez? Eta gaitasun hortan gu ez ginela sartzen, ez? Beti jo gau gaizkin goet, ba sartzen zen nik gau gaizki datziko, eta gero sentazio beraz, eta gau nik ez ditu gauzak ni baino betu iten, ez? Nik hasieran batez ere daukat gogoan, kanpora begirako lanean sufrititen. Batez ere elkarrezketetan, ba, gaztea zea, txikia zea, eta orduan ez zaitu uste serio hartzen, orduan elkarrezketa bat egiterakoan, ba, ja, juten zinen ondo prestatuta, ez? Pentsatuz ondo ingo zenua, eta,
Ez, eta aurrean zeneukana, batez ere gehien bat gizonak, ba, hartze zintuzten, ba, hori, omemoko honek zer daki, ez? Pixka bat, hola, gutxi esten, heldu itez izuen, holako jarrerak eta nik hor bai, bai momentu batzutan oso momentu tentsoak pasatzen ditula. Musika ikasketak egin nituen, irakaskuntza edo magisteritza bere garaian, eta orduan lanian hasi nintzen oso gazte. Eta nik izan ditut zuzendari gizonezkoak, eta izan ditut zuzendari emakumezkoak, nire, bueno, gainetik edo egon direnak, eta langiroan somatu egiten zen. Gauza egiteko moduetan somatu egiten zen. Egia da, nik batez ere bi tokitan egin izan dudala lana, eta oso zentzu hortan oso desberdina zen, batean asko zeren maskulinizatua zeon, ez? Zentroa bea, eta bestea emakume asko ze gehiago zeon, gehiengoa esango nuke, emakume, orduan ikusi ahal izan dut, ez? Genero ikuspegi horretatik, ez, ematen diren desberdintasun horiek eta oso nabaria diala. Bai harremanetan, bai egiteko moduetan, bai erabakiak hartzeko moduetan, ez, klaustroak egin eta oso desberdina izan, emakume osatutako edo ia, ez, gehienak emakume osatutako klaustro bat edo ia gizonezko gehienak osatutako klaustro batean. Garai batean iristen ginean, adin batea, jo, justu hor, geneukanean, ja sekulako, bueno, ja ikasi genuen asko, zer emana geneukan, eta hor, eten bat, beti, eta emakumeak, ez? Ze gure kazetaritzan, denok, bajak, emakumeak hartzen genituen, eta gero estedentziak ere, emakumeak. Orduan, gizonak juten zian ardurak hartzen, eta emakumeak hor genditzen ginean. Eta gero, bueltatzen gineaneako, ba hori, ba, berriz ere, ez, hartu dara. Hor ere aldaketa handia etorri da aitatasun bajari esker. Zatik kaltetuak eginon emakumezkeok, ba, horre aukeraketa egiteko garaian, adinean dago umea aukitzeko, ez dago hartuko, gizonezko hartuko dugu, eta orain alde batetik ardurak partekatzen dira, eta bestetik ere ba, aitatasun da, amatasun baja parekatzeak ere ekartzen duna da, ba, kasuan norbaiti etetzen balin bazaio, bi etetea, ibilbide hori, ez. Danik asko ikusi detena da, eten hori justu momentu horretan, ez? Ba, bitalki ere askotan koinciditzen dulako, ba, semelabak eukitzeko erabakiak zu norberaren, ez? Aberaste edo azte prozesu horrekin eta bai, nik ere amagoia bezala, igual belaunaldi kontu bat da, baina oso presente daukat, ba, zegoela momentu bat erredakziotik neskak desagertzen ziana, ez? Esan, normalean ja transito bat egin behar zutenak ardura postu batzuetarako, ba, amagintzara zijoazen, ez? Osea, eta horrek bai. Ez emozionalki suposatzen duenarekin, esan ez bakari profesionalki, bai. Eta emozionalki, ere. Zer nire errudun sentitu izan naiz, bai, zentzia hartu dutelako, ez? Ba, ai, nire ibilbide profesionala, ai, nire ni emakume bezala, zergatik, eta errudun sentitu naiz, lanea jo nahi zenean. Bai, bikoiztasun horretan eten gabe, ez? Eta nahi dut iristea momentuan nun, nahi zen errudun sentituko, ez? Bai, nik uste hori danoi gertatu zegoela, bai. Nire buruare asko zigortu izan dut, ez? Ba, azkenean ibilbide batean, ba, hori ba, gora bera asko goten dialako, eta tren bastu pasatzen dira, eskaintzen zaizkizu gauza batzuk, eta ezezkoa ematen duzu, ba, momentua ez dalako, beste batzutan baietz, eta beti sakrifikatzen duzu zerbait, ezin duzu bi irulekoetan egon aldi berean, orduan batzutan, ba, zigortzen duzu zure burua, ba, etxean nahiko ez zaudelako, edo lanean ez duzulako nahikoa ematen. Egia da, askotan ere, irutzen zaidala, nire kasun, ez dut, orokortuko, ze orokorkeritan erortzea etzea gustatzen, baina ingurun behidatzen eta esatet, hau ez dute gizonezkoen beren burua zigortzen, ni neurea zigortzen dudan bezala, edo ez neurri berean. Lehen gara, batean murrizketa, adibide bat, murrizketa eskatzen zuen emakume batek, osea, pentsatzen izan horrek ardura bat hartzea, ez? Eta orain, ba, adibidez guk hori, osea, benga hartu, ez? Eta bai, baina, kau, ez gero, labor dutan hau, eta ez nahi ziriste, bueno, labor dutan egin dezakezuna egingo dezu, eta gero beste batek egingo du, ez? Eta holako gauzetan ikustet, ja, gure txikitik hasita, gero, bueno, hori gizartera eraman daitekela, ez? Baina, hori provokatu egin behar da,
eta provokatu behar da, eta gaina konstiente izan behar zu gauzak beste modu bat egin behar dituzula, agintzeko beste modu bat eskatzen horrek, askotan oso zaila dena eredu maskulino hortatik ateratzea, ez, baina hori elkarrekin, ba, unora ingo dugu, ardura partekatuak, hori da, azkenean. Bagoaz, ez, egituretara, bagoaz ardura postuetara, baina hoi da, inertziak hor daude. Eta askotan, ez, eskatzen zaigu, ez, incluso joera, jarrera maskulinoak hartzea, ez? Ni ez noa bakarrik emakume naizelako, baizik eta feminista naizelako ere, bai? Eta horrek ekarriko ditu beste eraldaketa bat ekarri behar du horrek, ez? Orduan, ez noa nire urrezko momentua bilatzera, baizik eta gauza beste modu batera egin daitezen, ez? Nik uste egokitzapenak falta dira, asko. Besteak beste, emakumeak salto egiten duenean espazio publikora, gizonezkoak ez du neurri berean salto egiten espazio pribatura. Eta horrek desoreka pila bat sortzen du. Gizartean ere, ze voluntariotzan, mila esparrutan, haro, desoreka hori existitzen da eta oreka hori bilatu beharra daukagu guztiok. Horrek eskatzen duena da, ba, bueno, etxeko ardura horien erantzunkidetasun hori horretara iristeko oraindik bide luzea dagoela, eta emakumeok orokorrean pisu handiagoa hartzen begula gure gain gizonezkoek hartzen dutena baino. Orduan, nik uste gure zailtasunetako asko hor sortzen diala. Askotan ez norberaren etxetik bakarri baizik eta ardura postuan eta harreman sozial horretan egoteko moduan, ez? Eta hor badago aizpatasuna guk, baina hor badago anaidi bat. Eta badago gauzak egiteko modu bat, netzak badiaz, askotan ba, orain dagozkidan egiteko batzuen parterik zailena edo desatxeginena da zirkuito batzutan, modu batzutara egon beharra, ez? Esan nahi dut egotea bazkari batzutan nun hitz egiten den eretzako erabat arrot, bueno, ez da gaiak arrotzak diala, da moduak. Egon behar dugu erabakigunetan, egon behar dugu eragiteko aukera ematen duten leku horietan, eta egon behar dugu erreferenteak sortu behar ditugulako. Ora, bestela ikusten ez dana ez da existitzen, ez da aspirazio bezala ere, ez? Orduan hor egon beharra daukagu. Baina motxilak arintzen saiatu ere, eta horre, motxilak arintzeko nik uste aizpatasuna ezinbestekoa dela, eta beti ere konpliziak topatzen diela. Pentsatzen dut, badaukagula ezaugarri batzuk baditugula, eta da, zaintzaren kontu hori, ez? Ba, lankideak zaintzearena, agian gehiago entzutearena, elkarrekin lan egitearena, ez? Bestelako kontu batzuk aintzat hartzearena, ez? Etxean ondo zaudete, ez? Hor lidergo berriak behar ditugu eta hor gu badaukagu ekarpena egiteko. Aurretik beste askok egin duten ibilbidearen emaitza gea baita ere, eh? Eta ibilbide horren alde honean dudarik gabe, osea gaur egun ez dakit edo zein erakunderen argazkia ikusi eta dena gizonezkoak badira, ez? Nolabait kirrinka egiten digu. Batzen zenon lantaldea zaintzea, ingurukoak zaintzea. Esango nuke incluso aurkaria zentzurik honenean zaintzea ere, ez? Izan behar dula baita ere baldin eta gainera demokraziaren zentzua berriro, ez, berreskuratuko badegu eta prestigiatuko badegu aurkariaren zaintzatik ere pasatzen dela eta desde luego erabateko kontundentziekin, erabateko zorrostasunekin, erabateko, ez, nolabait gurea defendatzea tokatzen zaigunean bestearekiko hartzen dugun jarrera, ez, balirudike orain arte eztabaida soziopolitikoan hori izan dela, ez? Ez hemen bakarrik orokorrean, ez? Tututututu besteari gaina hartu, ez? Bueno, pixka bat gauza horiek arintzea, leuntzea norberarenari uko egin gabe. Kuotak bai, kuotak ez? Ba bai, kuotak bai. Ba egon behar dugulako. Eskerrak. Ta eskerrak, ez dela ez ginak, ez?
ardura postuetara horrela iritsiko, ez? Eta oraindik an hor nik uste ibilbide luze bat dagoela egiteko, ez? Eta aldundu behar dugu, aldundu behar dugu ta aldordu behar dugu konplizia, hoi da, hoi da. Esan edut gure artean, ez? Konplizia de hori sortu eta besteekin ere, esan edut ez bakarrik gure artean, aurkakoekin eta inguruan ditugunekin. Gauza txikitatik edo bakoitza beretik hasi ta gero hori gizartean horrek isla daukala, ez? Nik gurean pentsatzen, osea, ez bakarrik nire kasua, ni zuzendari naizelako, baizik eta hor, ba, talde bat egin degulako, eta talde hortan emakume gehiago gaudelako, ez? Eta hor nabaitzen da izugarri nire ustez gauzak egiteko modua. Diferente. Gutxinez, ez esango hobeto, baina diferente, seguru. Eta harremana kazetariekiko edo lankidekiko ere, diuzet, esango nuke diferentea dela, gertuagokoa, zabintzat, saiakera bat dago hortarako, eta baita, saiakera badago gehiago entzuteko. Ba, azkenean, funtzionamendu hon bateako hori beharrezkoa dalako, ez da, gauza horiei garrantzia gehiago ematen zaiola irutze zait, eta hor aldaketa, eta guretik aldatzen bari madegu hori, bueno, hori, ez, nabaituko dala ere.